Egia da urte arraro xamarra ari dela izaten ez, 2020, baina nik uste garrantzitsua dela aurrera pausoak ahalik eta lasterren ematea eta ondo ematea gainera. Hortaz oso pozik denboraldia hasi berri degulako eta oraindik naiz eta hilabete asko geratu ziurrenik urtea hobeto joango dela eta elkarren artean aurrera aterako degula urte berezi hau. Badirudi pixkat desberdina dela, ez? Taldekako kirolak eta banakako taldekak, baina ez du zertan horrela izan behar, ez? Azkenean bakoitzak lana egiten du bai beretzat eta bai taldearen lana edo indarra areagotzeko. Hortaz, aurtengo helburua hobetzea, gorengo mailan ondo konpetitzea eta hoberen artean bukatzea. Egia da, azken urteetan aurrera pauso handiak eman direla, baina bai errekurtsoak areagotu direlako. Laguntza areagotu egin da, gehiago ematen digute, laguntza hori asko eskertzen da eta demostratzen nahi gara, ez? Egia da, Eurokopan eta Mundialean irudi ona eman degula eta hori da gure helburua. Geroz eta hobeto egon, irudi hobeagoa eman eta lan handiagoa egin eta hoberenen artean egotea. Azkenean nik uste beti ikusten genitula edo nik behintzat txikitatik kirolari horiek olimpikoak izan nahi zuten kirolari horiek basketimeko ereserki horrekin. Azkenean, gaur egun hemen egoteak niretzako kriston ilusioaz, aparte, kriston harrotasuna da niretzat. Nik uste basketimek asko egin dula bai kirol mailan, baina baita sozial mailan ere. Nik uste kiroleariak gero eta hobeagoak edo gero eta hobeto ikusten gaituzte, eta nik uste zentzu batean edo bestean basketimek hor asko egin duela. Horaz, oso pozik bai helburua hor daukagulako, baita ere mundialean emandako mailagatik gertu ibili ginen Tokioko biletea eskuratzeko. Egia da ez degula lortu, baina ez dugu amore emango.